Argazki honetan, gaude Nuria López de Greñu eta neu, hau sekretaria sartu barri, ni urtetzeko nenguala, da oin, zuertatzen da, Nuria López de Greñuia urten barri dela. Osea, historia pixka baduka, argazkixak. 2005-tik 2011 bitartean izan zinen Confebaskeko presidente. Bai. Jesus Alberdi adegin ibilitakoa da, elkargin, beti enpresarioen munduan, eta inork Miguel ondo ezagutzekotan, Jesus Alberdik ezagutzen du, nolakoa da, Miguel, pertsona moduan lehenengo da. Bueno, nik ustean dut Miguel pieza bateko persona dela, ez? Benetakoa, autentikoa. Esango nuke baita ere eskuzabala. Laguntzeko prest beti ondana, enpresa txikiei, bestiei, albokuai, instituzio mailan ere bai, eozer propuesta eginda aurrera ematen duena, konprometitua, euskal zale eta euskaldun pina, eta baita ere herrikoia, baina aldi berean irikia eta unibertsala. Eta enpresario moduan, zer azpimarratuko zenuke beraren gandik? Bueno, dudarik gabe, berrikuntza. Berrikuntza berarekin eraman du bizi guztian. Gauza asko esan dituzu, baina nik bat gehituko nuke, ausardiarena. Ze 2005an Confebaskeko lehendakaritza hartu ebanean, gauzak oso gatz egozan, eta inork ez egiban hartu nahi. Horrela da, Miguel? Bai, egon zan, horre, bakizu, korta, hila, jendeak ardura pixkat bat zeukan, olako kargu bat hartzeko. Eta pixkat hori hon zan, nik gauza bat beti azpimarratzen dut, ni baino lehen ni merito ondixen moteotzat Jose Alberdiri. Jose Alberdik inzeban hilda bertan aurrea pausoa temon zeban, eta hori nik hori berai beti izan dutzat, estimagarrixa izan dela hori. Bueno, Confebaskeko ardura hartu zenduanean, bizitza aldatu egin zen. Bizkarzainekin da hasi behar izan zenduan. Ez dakit, onerako, ala txarrerako. Ze ordura arte ere estualdia pasatutako izango zara? Bueno, ordura arte, guk bakizu responsabilidari aurti horretipe enpresan bomba bat ipini oso zuen. Eta pixkat horra esaten dana punto de mira hortan genden, ez da. Bueno, geure artean pixka, konsuelo pixka, eta atzegin nuen, esan ez, bueno, hemen impuesto revoluzionario honea itxik inorre txuek hil. Etzan egisa. Zetxik, korta, nire iritsiz, ni nengoen adegin, da komite ejecutibo bat egin zanan 15 lehena, eta areke garbi jarri zeban, defenditu zeban, ez pagatzia eta ezebe. Eta gero horren araberan, etorri etezan hori nik horren susmoa. Baina hala ere nik nahi dut esan, hori zuk esan desuna, Pedro Mari, 2005an enpresarioen presidentzia hartzea oso zail esan. Eta batiz bat, enpresario prototipo bat, txikita ertain maileko enpresario batek hartzea, eta hor dauke ikaragarrizko meritua, hor dator konprometitua izan dela beti ez. Zu noiz hasi zinen kartak eta jasotzen? Hortxe 80. hamarkadan, urti ez naiz gogoratzen ondo, baina ara, Bergan zeren kilometruak eitxe esan ikestolarako, da neri jarri osten horko zail baten, zail importante baten, responsable bezala. Hori eitxen ni ardola, etorri zan, karta bat etxera eta neure Andrea gartu zan, neuk hartu benu gaitzardi. Neure Andrea gartu. Da? Gizu, etxean hori ze armatzen daben horrek. Eta gero horrekin, pixu horrekin bizi zen getxuk, ez karta horrea etxi bakarrik, gero hartu getxu beste mordoat. Eta, inoiz ordaindu duzu? Ez, nik hori garbi izan nikek, ez duela ordaindu. Norbaitekin hitz egingo zenduan behintzat? Bueno, bai, baina nik hartu nituen kartak danak ia danak entrau dutzet ertzainei. Mientras hay una persona extorsionada en este país, no podemos hablar la sociedad también está amenazada y no podemos hablar de paz. Yo creo que esto tiene que acabar. Los empresarios llevamos demasiado tiempo que además de generar empresa, sufriendo esta lacra del impuesto. Tuvimos también, y la extorsión, lo tuvimos también en la anterior tregua y lo tenemos también ahora. Etxekoek zer esaten dut? Bueno, etxekoak zigero arduratuta hori ez tokego era ona izanen. Oso kezkagarria. Lehen, aitatu duzu, atentado bat izan zenduela enpresan,
Eta 80ko hamarkadan langile bat tirokatu egin eben. Bai, haura nik ez dakiz zehaitxik, tirokatu eben, eta ies itxia lortu zeban, da gero Venezuelara joan zen. Eta oraintzu jakin duzu, zein izan zen tirokatu eban? Bai. Gero, izketan, kalian egun baten, esposizio baten, gerra denporako esposizio baten, etorriatan bat esan ez, bera izen zela, tiratu zebana. Azkenien, bera beneikoa damututa, baina, hori hola da, Pedro Mari. Confebaskeko ardura hartu zenduanean, bizkarzainekin bizi izatea, gogorra izango da, baina alde batetik lasaitasuna, bai, aurreko bizimodarekin konparatuta. Bai, ni beti oitzutan nengoen, etxetik urtetzeakoan kotxea azpixan begiratzia, eta atiak erozein izabaldu ez, da horrek neurri batzuk hartutan den. Ertzainekin oso, bakizu, izeten da, pixke bat aldaz gora egiten da, baina mutil honak bigeldu zozten, da oso ondo konpondu ginen. Terrorismo kontuak alde batera itxita, zure agintaldian, bete-betean, krisia etorri zen. Bai. Nik 3 urte pasau nitsuan onak, lanien, lahatze zozkuen lan danak itxen, baina gero krisia etorri zen da oso urte zailak eta gogorrak izan ziren, azkenengo 3 urak. Krisi honek mesederen bat ekarriko dio euskal enpresari? Bueno, ni usten dut krisi guztiatatik fortalezituta ertetzen dela, ez? Ikasten da aurre ateatzen dienak. Horrek latzen du ikaragarrizko presio bat batu berda, ez? Erdian gelditzen direnak, baina nik usten dut ertetzen dutena hobeto ertetzen dutela, ez? Eta hala izango da oraine. Euskal enpresarioak eta euskal enpresak mundu mailan izen ona daukate? Ni baietz izango nuke. Euskaldun enpresarixo fina izen da, gehienak, horrek ez dago esan nahi danak, baina bai, gehienak bai. Eta nik usten dut munduan ziar ondo defenditzen dela euskal enpresarixoa. Euskal enpresarixoa eta euskaldun dana gaitzuk pixkiat motzak. Motzak kostatzeak hori kanpora irtetze hori, kultura hori etxeuku. Eta, hori gaintzeko, ez dok txarra hau, ez dok txarra. Oraindik leheno esaten zana, euskaldunan hitza, azken arte juten dela, ez da, nik usten dut hori, marka Euskadi hori dela, ez, ondo lan egin, kalidadez, zerbitzu ondo, eta euskaldun hitza beti kumplitu, ez da, ondikin irudi hori kanpoan ebadago, ez. Hala ere, enpresarioek orokorrean, behar bat esan daiteke, fama txarra daukatela. Hori iruditzen zaizu? Nik enuke hori izango, Hor egon zan egoera bat, batez be enpresarixua ziren, enpresa dibiditze ziren, banatze ziren, esplotados y explotadores. Nik usten dut hori gaur egun askotan enpresa honetan hori apurtuta daula. Dana dela, enpresarioak eta sindikatuak, ez dakit, derrigorrean, baina gehienetan mokoka ikusten ditugu. Hori naturala da, baina Euskadin hori urrinegi eruan da, kontuz. Zaitxik, hemen, enpresarioak hobeto konpontze gaitzuk, sindikato zentralistekin, espainolistekin edo estatalekin, bertakuekin baino. Gure iritziz, heldu da garaia garbiago hitz egiteko eta azpimarratzeko ez dagola irtenbiderik edo irtenbide bakarra dela borrokatzea, ez? Elkarrizketa soziala ez da irtenbide zuzena egokina momentu honetan. Hori etxakitxan neupe, hor nik erekin askotan hitz egin joat. Da esate juek zela erak horreukik, zela kongreso bat 2000 urte hasiera orte inguruan, eta erabaki zebela estrategia hori, janik esaten dutzet, baina mutilak, egun zenbala aldatu den garai hartatik ona mundua, da zela jarraitzu zein gezue estrategia bardinekin. Erak errezoia emon, askotan, baina gero bera nahi da bena itxen dabe, ez da bai aldatzen. Bai, zazo batean, nire gogoratzen naiz, nik dago eta 10 urte pasa. Eta orduan, sindikatuak, baiela eta oso gogorra zian, behan helburua betetzen, baina ni beti daukako guan akordiota hilatzen ginela. Akordiota hilatzen ginela, nahi huelgatan nion, bestetan nion eta baina beti akordiotan, konponbideo beti hilatzen zan, eta ikuspegi luza begirare, bakarrik ez motxea.
Era jakingo dabe zea itxipen nik usten dut gaur egun daun egoeri egaintzeko hori konpontzia derrirrezko dela, baina ez da erraza. Enpresarioak beti izaten dabe mundu mailan lehiakorrak izateko kosteak gitxitu egin behar direla edo behintzat neurrian jarri. Hori horrela da? Ezinbestekoa da? Hori dudaik gabe, baina bide asko dare kostuak murrizteko. Guk lehiakortasuna ez du bakarrik etara soldaten murrizketakin, baizi beste are asko da laneako. Aspaldiko hilabeteetan agertu diran ustelkeria kasuak direla eta horiek entzundakoan, zer pentsatzen duzu? Guretako nik usten dut hori oso kaltegarri dela. Enpresen imaginerako, baina, enpresa bakarrik ez di, baina baita. Baina politikoa peor dare, beste funtzionaizioa peor dare, nik usten dut hori ezin eskua dela hori lakra badala, nazio ontarako lakra badala hori. Eskerrak, momentuan behintzat Euskal Herrixan hainbesteko gauzeik ez da saldu. Baina ala ere afetatu egiten du. Bai, dudei gara. Eta askar, eta sakon, eta gogor, harti behar dira erabakiak. 2011an, zuk Confebaskeko kargua itxi zenduan, eta etaren zuetena. Orain arte iraundu zuetena, eta behin betirako izango dena. Hori da. Zuretzako albisterik onena? Neretako oso ona, albisterik onena esatia ez da, baina honen eta ikua bai. Zaitiketzen lan erreza, enpresa neon, eguneroko lanak, dinamika hori aurreetara, eta gero honen bilurre zehotia, oso lan zaila esan hori. Oso gogorra, estresantia. Gaur egongo Confebaskeko buruarekin, zelan konpontzen zara? Nik konpondu ez, ni ondo konpontzen nago. Baina nik garbi gauzak, lehen esan dituten gauzak atzean nagoiek esatera, baina hori garbi jaukat. Ara, nik uste joat, horlako organizazio batien, frentien enpresa iso bat egon behar. Hori garbi jaukat. Hori bukatzen duenean, hori esate bateko linea gorri hori pasatzen duenean, baiz gabiltzak ondo. Confebasken egin zenduzen urteetan, ez dakit erabaki guztia zuzenak izango ziren ala ez, baina amaieran, omenaldi moduan holango liburu hau eskaini dut zuen, hemen langileekin eta ingurukoen sinadura eta opariekin. Honek zeuzak esan nahi da? Nik ez dut uste gauza danak ondo ingo nitsuanik, hori itxuat esaten. Saiatu nintzen, eta behintzat neure indar danekin bide hori hartzen da gauzak ondo itxen. Baina, nerekin horre onzienak emoten dabe, bentsaten nik hori sentimentu hori jaukat gustora onziela nerekin.